Haupa, arratsaldeon, aste artea, inauteritako azken eguna, bihar izango da badakizue, bukaera ematekoa, eta inauterietan dena libre bada, gaurko hitza, hain zuzen ere horixe izango da. Libertinajea, libertitatea, libertimendua, erroarekin geratuko gara bai, ze egun hauetan eta inauteriez ari garenez, badakizue, Nafarroan eta Lapurdiko hainbat herritan, libertimenduak ospatzen direla, ez dira, maskaradak eta bezain ezagunak akaso, baina gaur haien gainean aritzeko ere probestu nahiko genuke. Eta libertinajea, hori jarri ohi diogu, zenbaiten jendearen jarrerari, nolabiteko nabardurarik edo jarri nahi badiogu, baina askotan libertatea ere bada, norberak nahi duen hori egitea, ondoko ariminik egiten ez badio, ez? Nun dago muga, libertidadea eta libertinajearen artean, saunak, orain ikusiko dugunez, badira halako tokiak non norberak bai nahi duena egin dezakeen, eta gero besteek juzkatu egiten dute, baina bertan, maitasun istorioak, halakoak ere izan daitezke, eta horiek ere izango ditugu gaur mintzagai. Eta ez dut orain inongo gurasorik larritu nahi, baina udan, kanpalekuetara eta joaten direnean ere, ez dakit, libertatetik, libertinajetik zenbat izango duen, baina bizitzaren ikasgaiak bai, bertan egoten direla, eta batzuetan bertara joateko aitzakia bertsoa ere izan daiteke, eta bertso kanpamenduetaz ere hariko gara gaurko saioan. Beraz ikusten duzue, denetarik izango dugula, ongi pasatzeko aukerarik ez zaigu faltako, beti ere kultura jo mugan jarrita, kulturak ere baduelako bertute hori, ezta, edozein gaitaz libre hitz egiteko kapaz badela. Libertimenduak aurrena ahotan hartuta, eta gero berriz, La jaula de vapor, antzezlan batean oinarritutako pelikula egitera doaz, eta horren gaineko istorioak ere ezagutuko ditugu, eta azkenik Mirari Martiarena etorriko zaigu, besteak beste, bertso kanpamendu ez hitz egitera, baina badakizue batzuetan berak asmo bat izan, baina azkenean bere kontuez, eta dena delako eta zere hitz egiten digula, beraz, horretarako aitzakiare bilatuko dugu saioaren bukaeran. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta, libertimendua zari garela, bada kantu bat, libertimenduetan, Pierri Bizkarrik idatzitakoa, Kalakan taldekoa, badakizue gero, bere kabuz hasi zela, bere bidean hasi zela, eta abesti horixe entzuteko irudiak topatu.eusetik hartuta, eta garaibateko libertimenduaren irudiak hementxe atarikoa borobiltzeko. Oholtzak ez ditu berdintzen, lurgain eta zerupen, dirdai egiteko izarrek, zerua nahikoa dute. Txoko! Jarri alduzue burua dantzan, gure asmakizuna asmatzeko, bai, lanean edo dantzan jarri beharko zenute buruan, ze batzuetan ere hori gertatzen da, ez da, gainerakoek dantza egiteko edo ondo pasatzeko, bakarren batzuk lana ere egin behar izaten dutela majo, eta horregatik inauteriak ustez egutegiak oraintxe otsaila alderan ekartzen badizkigu ere, bakarren batzuk badira, urritik lanean ari direnak libertimendu horiek, inauteri horiek behar bezala ospatzeko. Eta horietako bat dugu hain zuzen ere, Iñaki Etxeleku, arratsaldeon Iñaki, zer moduz, ongi? Arratsaldeon, ongi eta zuek. Ongi, lan da lan, esan behar nuen ari zaretela, libertimendu horiek ospatzeko, atzean ere lan asko dagoelako, ezta, eta hortxe, astero errepikatzen den hitzordua denez libertimenduena, asteburu honetan bertan, Iruñean eta Garazin izan zen aukera, baina ja aste batzuk bada, hauek ospatzen ari zaretela. Bai, aintzineko igandean hasi zen lehendabizikoa, Lekorneko herrian egin genuena, nik bereziki eta zehazki horretan dut parte hartu, Lekorneko horretan, zehazkiago baigura aldeko libertimendua da, azken urte hauetan herri ezberdinak baigura mendiaren inguruan daudenak elkartu baitira, gazteak hori montatzeko, eta gazte horiek bereziki lagundu ditute dantzaren arloan, azken urte hauetako gogoeta bat ere baitu du libertimendu mundu horretan, Ipar Euskal Herrikoetan behintzat, egia da zirtzilaren personaiak toki berezia hartu duela, antzerki satiriko horrek tokia hartu duela, eta jakin mina handia sortzen duela horrek,
nahi izan diogu, Antxon Lurkuren gogoetei jarraikiz, bolantari, dantzariari bere tokia berriro eman, personai oso bezala, inauteriko personai oso bezala, praktikatorren inguruan guk lan egin dugu. Esan dugu, Lekornen, hasi zinetela, baigurako gazteek antolatu zenuten, eta bertako irudiak dira gainera, ikusten ari garenak, gure Baionako lankidek edarazi dizkigutenak, eta haien noski eskerrak hemendik ere luzatu behar dizkiegu. Libertimendua ezagutzen ez duenarentzat, eta zuk dagoeneko zertzelada batzuk eman dizkiguzu, Iñaki, baina maskara den antzera eta esan dezakegu osagai batzuk badituela, ez? Baina libertimenduaren ezaugarrietako bat da, nahasian ditugula, antzerkia, bertsoa, musika, denak ikuskizun bakarrean, ezta? Bai, hori da, ez da aztu behar eta hori da oinarria, inauterietako erritu bat dela, libertimendua, maskarada den bezala azken finean, badauzkala bere personaiak, simbologia aldetik noski, negutik udaberrira pasatzeko erritua dela, zela eta dagoela oraindik, eta hor dauden personai horiek ere irudikatzen dituztela, bai negua, bai udaberriari egiten zaion deia da ere libertimendua, egunaz egiten dena, egun argiz, iguzkiari deika ibiltzen da bolanta udaberria eta etor dadin eta natura berpiztu dadin. Bai, bolantak jartzen du kolorea, bolantak jartzen du alaitasuna, ez? Dantzariak hor dabiltzanean koloretsuak direlako, haien jantziak, alaiak eta bizigarriak, baina zirtziak askotan bezperati daude herrian eta haiek nagusitzen dira eta haiek egiten dituzte bere herriko etxeak, herriko ostatuak, gaua, haiek dira gaiztoak eta udaberriarekin batera gaiztoak gainditu eta bazter utzi behar ditugu, ez? Horregatik azkeneko minutuak aprobetxatzen dituzte horretarako zirtzilek. Bai, hori da, eta lotua da ere sineste zaharrei eta beldur zaharrei, hori Juan Antonio Urbeltzek ere ondo esplikatu du, zirtziloien atzean seguraski izango da intsektuen mundua, marmutxak deitzen dituguna, beldurra handia zioten uztak janen zituztela eta konjuroa egiteko momentua ere da inauteria eta hortik datoz zirtziloiek. Eta bai, bada, momentu importante hori eskearena, etxez-etxe ibiltzea, eske eta txerriaren hiltzeari ere lotua da, etxeetan txerria egiten zen momentua zen, eta orduan jende pobre hori, zirtzil hori ibiltzen zen etxez-etxe bere partearen zatiaren eskatzera, eta hori irudikatzen du gure kasuan libertimenduari lotuari den Santibatek. Eta Santibate zenbait egun lehenago egiten da, eta zirtzil egiten etxez-etxe ibiltze hori. Azken fina maskaradetan ere aipatu dituzunez, goizean egiten diren barrikada horiek dira ere, etxez-etxe ibiltzearena edo auzo gaur egun eskean eta bere partea edo zatia eskatze horretan. Eta iparraldean, inauterietan, hegoaldean bezala, baina iparraldietan ere gustatzen zaizue zirikatzen ibiltzea. Eta esan dugu Lekornen aritu zinetela, eta orduan asteburuz asteburu herri desberdin batean egotearekin, herri hortan gertatutakoak hartzen dituzue ahotan antzerkian, ezta? Eta kasu honetan Lekornen ikerketarako ere ikerlari bat Ameriketatik ekarritakoa bazenuten. Nahiko ikerlari xelebrea eta zertzen ikerlari harrek konpondu behar zuena. Ez hori zen historio bat pasatu dena eskualdean. Esan behar da, maskaradari konparatuz, maskarada herri batek montatzen du eta ibiliko da Zuberoako herri ezberdinetan inauteri garai horretan. Libertimendua ez du horrela funtzionatzen. Bertako gazteek, tokiko herri bateko gazteek montatzen dute libertimendua urtean behin, une bakarrean emateko. Horregatik ezberdinak dauzkagu, hasi zen Lekornekoarekin, atzo izan ziren Donibane Garazikoak eta Iruñekoak, edatorren astean segituko du, Donapaleu, Baigorri, Azparren eta Bunuzerekin. Tokiko gazte bakoitzak montatzen dituzte horiek, beraz tokiko gaiak dira ere asko, eta hori, zuk aipatzen duzun personai hori erreferentzia eginez, eskualde horretan baiguratik gertu izan da Otsoarekin historio asko, eta aipatzen da, eta ez da aipatzen tabu bat bezala da, Otso hori ehiztarien artean hiltzutela edo, eta zelatatzen ibili zirela barrandatzen kameren bidez. Eta kamera horiek beste gauza batzuk erakusi dituzte. Iruditan ikusi dugu maitasun historioren bat, edo maitasunetik akaso gutxi eta haragikeriatik gehiago izango duenik, zein inauterietan ere haragikerirako lizentzia izaten da, ez Iñaki? Hori da, eta egia esan horrelako gai bat oso aproposa da inauterirako, haragiak oso teku importantea du, arrazoia daukazu. Europa guztiko
inauterietan. Azken finean, karnabale hitza bera ere hori da, haragiari lotua da, haragia asko jaten den momentua, festa egiten den momentua. Hasierantzuk zure aurkezpenean ere libertitzea ipatu duzu, libertinajea, ez dakit hori izango za, baina bai jendea elkartopatzeko momentu bat eta festa bat dela inauteria hori ez da dudarik, baita libertinajea. Elkartopatzeko eta ongi pasatzeko, baina bakarren bat beldurrez ere egongo da akaso pentsatuta publiko gixara festa hortara joan da, arriskuan egon daitekela edozen momentutan hartu eta bera ere plaza erdira eramango dutelako ikuskizunaren zati bihurtuta. Bai, hori da zirtzil bakoitzak edo zirtzil talde bakoitzak erabakitzen du gero ze forma ematen dion plaza erdian. Importantea dena da, eta ez dut esan hasieran, baina volantek oso paper garrantzitsua dute horretan, horiek dute volantek markatzen espazioa, libertate espazio hori, askatasun espazio bat dela urteko gaiak plazaratzeko, jende aurren emateko, horiek dute sortzen, eta zirtzilek gero erabiltzen dute nahi duten moduan parte horretan. Emaiten zaia aukera hori, askatasun ere hori, eta hartuko dute nahi duten moduan. Batzutan publikora joanez, ez da hainbestetan egiten ere, bada elementu bat ala ere importanta dena, Antxon Lukuk esplikatzen duena, beste garai batez toberak da egiten zirelarik, ez ziren bat ere modu berekoak. Toberetan, nahiz da forma berriro hartu, libertimenduko forma hartu, toberak askotan ziren gaiak herri bat zatitzen zuten gaiak zirela eta horrek haserreak pizten altzituela. Antxonek esplikatzen du beti libertimenduak bilatu behar duela hala ere gizartea ez zatitzen edo ez hausten. Eta hori da, hortan da gehiago herritu, inauteria, negutik udaberrirako errititu bat, eta ez baik ez bada auzi bortitzegi bat edo plazaratzeko. Baina horrek ala ere tartea handia uzten du satirarako, humorerako, eta humorearen bidez gainera gai asko jorratzen aldira, zirikatzaile izan daiteke, jendeari gogoeta eragiteko, baina baita ere irria edo barria eragiteko. Bai, pozik egoteko motibo bat ere badugu, ze ohitura zaharrekin askotan gehiegitan gertatzen den bezala, makalaldi bat izan eta ohitura horiek ere galdu izan dira, ze esan dugu libertimenduak, ez da, gehien bat Baxenafarroan, Lapurdiko hainbat herritan eta lehen bai, usu egiten ziren, ez da, herri gehientsuenetan, gero 20. mendearen hasieran edo, hor makalaldi bat izan eta galtzear ere egon ziren, baina orain berriz eta zu bezalako lagun talde bati esker, hor susperraldi bat gertatzen ari da, berreskuratzen, eta gainera geografikoki ere zabaltzen, ze aipatu duzuzuk, lehengo astean ere hitz egin genuen guk Iruñekoekin, nola asteburu honetan Iruinkokoa zuten, Donostian ere jakin badakigu ez da, auzoren batean edo ospatzen dela, nolabait izateko ekialdetik eta iparretik pixkanaka ere ari dela eremua irabazten, ez? Eta Gipuzko aldera eta Mendebaldera ere egiten ari dela, libertimendua. Bai, ez da dudarik, badago, ez dakit moda fenomenoa denez, segur dena da forma horrek interesa piztu duela garazitik kanpo, hori iterrazi behar da baita Antxon Lukuk hori berriz sortu zuela 2006 inguruan, oraindik irakasle zela lizeoan eta gazteekin, eta gainera uste dute Antxonek ekarpen oso handia egin duela teorizazioaz gainera, zirtzilen parte horretan berak duen antzerki jakintza zabala, ekarri diola ere libertimenduari, antzerturik horrea, baina hain aberatsa, gauza gutxirekin gauza asko egiteko edo gauza asko kontatzeko. Eta hori ikarri dio, uste dut forma horrek, non bersolariari ere ematen dion leku bat, nahiko berezia, bien arteko leku hori, publikoaren, ikuslearen eta arizalen arteko toki hori emaiten baitu bersolariari, eta bersoari ere oso leku berezia emaiten baitu, dantzaren edertasunari ere. Uste dut forma horrek interesatu dituela bai Iruñakoak eta bai Añorgakoak, Añorgakoek bigarren aldia izan baitute asteburutan, ez dut esan, baina larun batean Añorgan ere eman zuten divertimendua, eta forma horrek interesatzen ditu, azken finean ere, eta bada beste gauza bat importanta dena, euskaraz egina dela. Euskaratik eta euskaraz osoki sortua eta gazte belaunaldi batek sortua duela. Eta hori da oso heziketa espiritu kritikorako gune importantea hizkuntzan egina dena eta horrek ere pentsatzen dut izango duela bere eragina. Hori da esan dugu hitzorduak datorren asteburuan Dona Paleun eta hurrengoan Baigorrin. Bai, hori bera. Hurrengoan Baigorrin martxoak 5 eta gero azken asteburua izango da Azparnekoa martxoak 11 eta Buruzekoa Ostibarren martxoak 12.
Hor da, apuntatuta geratu dira, gaur behintzat libertimenduen gainean zerbait gehiago ikasi dugu Iñaki, eta eskertu beharrean gaude, eta bestela ere, uste dut aitzaki gutxi behar dela, iparraldera gerturatzeko egia da hegoaldeko behar baino pereza gehiago ematen digula askotan, muga hori o ustezko muga hori gainditzeak, baina oraingoan mintzat aitzakirik ez da faltako, ze ongi pasa nahi duenak eta gure kulturaren berri izan nahi duenak hortxe hitzordua. Eskerrik asko Iñaki, eutsi horri eta besarkada bat. Nire esker berrin. Inauteri ez ari gara, baina batzutan, inauterietan bai mozorrotzen gara, eta izan nahiko genuken hori izateko probesten dugu. Baina beste batzutan, bizitzan bertan, zein garen edo zein izan nahiko genuken mozorro batekin ematen dugu egunaren zati bat, eta gero mozorro hori erortzen denean edo kentzen dugunean, orduantxe izaten dira komeriak. Eta antzokiak, bizitzan makina bat izan daitezke, norberaren etxea, lantokia, kalea edo aisialdirako probesten duen gunea. Horren gaineko gogoetak ere izango dira ondorengo lanean, ze hitz egin behar dizuegu oraindik ere errodatu ez den pelikula batez, baina pelikula hortaraino iristeko bidea nolakoa den, gaur pixka bat aztarna batzuk izango ditugu, ze horretarako dirua bildu behar da, rodajean hasi behar da, eta prozesu hori gertutik ezagutzeko, hemen protagonistetako batzuk ekarri ditugu, batetik Arnatz Puertas, Arratsaldeon Arnatz, aktoreetako bat izango zarazu, protagonistetako bat, orain ikusiko dugu ze papera duzun, eta dirua jartzen duena esan behar nuen, baina kasu honetan diruak administratuko dituenak, Markel Gamboa, zuek ekoizle lanetan, zuzer horri ere aktore ibilitakoa, baina kasu honetan, diruekin ibiliko zarena, La Jaula de Vapor pelikula martxan jartzeko. Ze aipatu dut nik lehen atarikoan, abia puntuan bada antzezlan bat, gure lankide eta lagun Galder Perezek, hemendik eskuminakari, arrek idatzitakoa da, eta gainera Kafe Bilbao saria ere irabazi zuen Arnatz, ez dakit nik proiektu hontan hasi aurretik ere baute zenuten antzezlan horren berririk. Bai, nik ikusi nun antzezlana, eta, nik jun aurretik kristongo gagnitun ikusteko oso interesgarria irudizten zitzaidalako, eta, de hecho, Durangon ikusi nun antzezlana, Markel Durangokoa dela, eta bai, gainera Pelaiok egiten zuen, nik egingo dudan, ez, barkatu, Pelaiok ez egiten zuen Gaizka Txamizo. Hori da, bai. Egiten zuen ere pertsonaia eta oso kriston lan ederra egin zuen, eta, klabe, referentzi bezala daukat orain ere, hortxe dago. Hemen ikustera ari gara, antzezlana, ez da, esan dut Galderrek idatzitakoa, Olatz Gorrotxategi zuzendutakoa, Markel, eta zuek ikusi zenuten horratzean, zela mamirik ere hortik pelikula bat egiteko, laburmetraje bat egiteko, ez da? Kuriosoa, seguk ez genuen ikusi antzezlana. Proiektu honetan sartu aurretik ez gurera iritsi zen liburu bezala. Nik noizbait, kafe baten edo antzerkikidei kontatu nien, nahi nuela sauna bateko historia bat kontatu edo inoiz ikusi ez dugun horretatik, ez? Eta lagun batek esan zidan, ostras, Durangoko azokan jaso dut liburu hau. Pasatu zidan, irakurtzen hasi nintzen eta esan nuen. Hemen badago zerbait, ez? Eta hortik tiraka, hasi ginen, ez? Ni hasi nintzen nire inguruko jendeari honetaz kontatzen, Diegori kontatu nion, Ainoari baita, lagunak eta lankideak, eta horretan hasi ginen. Eta gero etorri zen antzeslana ikusteko aukera. Zuk sauna batean gertatzen zen historio bat kontatu nahi zenuela, ze saunak berak badu kasu honetan da testu ingurua, eszenatokia, baina protagonista ere bihurtu daiteke, ze saunak nolako tokiak diren jakinda, hor osagai asko gerturatzen da, ez? Horien gainean badaulako itzal moduko bat. Bai, sauna batek ematen dizuna, eta nik uste Galderrek lortu duena da, kontatu dezakezula edo zer, ez?
baina zuk dinosuna, itzal horretatik, sekretismo horretatik, tabua den gauza horretatik ez, eta lurrunminez obra eta jaula de vapor kortometraiak ez dira sexua saritzen den zerbait, baizik eta haratago goaz. Eta hau prozesuan zehar askotan hitz egin dugu, ez? Zer kontatu nahi dugu, eske kontatzen ari garena da amodiozko historia bat. Osea, amodiozko historia, baina ez bakarrik amodioa, desioa, frustrazioak, bakoitzaren bizitza, horrarte eraman dituztenak eta haien arteko konplizidadea edo gertatzen dena. Gizartearen beraren erradiografi bat osa daiteke bertan, protagonisten artean ere zer nolako harremanak eta badauden. Ze, aipatu duzuzuk, zuk egingo duzu langilearena. Ze, testuingura ere berezia da, Gabon eguna iritsi da, eta mundu guztia familiarekin eta lagun artean dagoen horrekin, bakarren batzuk erabakitzen dute, behar bada egun seinalatu hori, egu berri eguna, sauna batean eman dezaketela, zezu adibidez bazara langilea saunakoa, eta erabaki duzu, bakarrik egon berran, sauna irekiko duzula, naiz eta jakin, jende askorik akaso ez dela gerturatuko egun horretan. Claro, hoi, adibidez, pertsonaia Alex deitzen da, Alexen kasuan igual ez daka beste aukerarik. Orduan bere sauna daka eta irekitzea erabakitzen du. Ez dakalako beste ere egiteko bakarrik sentitzen delako. Eta beste bi pertsona etortzen dira, ezagutzen dituen, bat ez du ezagutzen, baina etortzen dira beste bi pertsona eta gau berezitxo bat gertatzen da. Baina bi pertsona horien ezaugarriak ere bereziak dira. Batetik dago Jesus, eta izena ere ez da kasualidade hutsa izango, Gabon gaua, Jesus, badakigu ez, horrek. Eta bera da gaztea, eta pentsatzen dugu izan daitekela bere lehen esperientzia, horrek daukan, urduritasunetik, mesfidantzatik, eta bertara iristen da, eta bertan topatzen da zurekin, baina baita bezero nagusiago batekin. Oskarrekin, bai, Dani Delgadoren pertsonaiarekin, bai. Bai, pertsonai bakoitzak nik uste etortzen dela saunara bere maskararekin, bere lehen hitz egin duzun mozorroarekin, ezta? Batzuengan nabariagoa da, baino beste batzuengan ere badago, eta denak bere maskara desberdina daukate, baino azkenean maskarak askotan maskararen gomatxoak oso meheak dira eta erraza da purtzea, eta orduan labur metraian zehar, pizkanaka, maskaroiek eroriko dira. Bai, ze harremanetaz ari ginela Markel, nagusienak tentazio izan dezake gazten ari esateko, koitea doa, nik eramango zaitut bide egokitik. Era berean ere, badu erakargarritasun hori, ez, gaztea suposatzen dalako ere, ederrarentasunaren simboloa badela, liraintasunarena, eta besteak probestu daitezke hartaz ere. Bai, bueno, justo orain honetaz ari zinatela gogoratu dut, honek ere, eta galderrekin askotan hitz egiten, honek ere badauka radiografia horren zerikusia ez. Ze, badira, hiru pertsonai sexu harremanetara edo ligatzera era oso desberdinan enfrentatzen direnak, ez? Eta horregaitik nire ustez oso ondo dago personaien zelan da, radiografia hori baita, ze gazteena daukagu, erdiko adineko bat eta nagusiena, eta hirurak ikusten dituzu ligatzerako orduan oso desberdin egiten dutela, gizartea aldatzen delako, eta horren islada ere bada jaula de vapor, ez? Bai, eta eraberean, kanpoan direnak edo barruan direnak, behar bada izan dezake desberdinak. Baina, gero sartzen da ere erruduntasuna. Ze batek esaten du, bai, bertara joan naiz, momentu batean bizi izan dut pin-pam-pum, baina gero handik aterata, utxik sentitzen naiz, iruditzen zait, tristea behar dula, nire sexualitatea, nire maitasuna, nire ala bizi behar izate horrek, ezkutuan bizi behar horrek, eta horrek borrokak ere eragingo ditu, ez? Bai, hori baita, izan daiteke, adibidez, Alexen pertsonaia esaten du batzutan, azkenean sauna jentzat da azke sentitzeko espazio bat. Baina gero egia da, ez daudela beti sauna horretan, ez daudela beti jaula horretan, orduan hortik ateratzen direnean, batean, erruduntasun sentsazio horiek sentitzen dituzte, edo mina, edo bakardadea Alexen kasuan adibidez, baino Alexen pertsonaia adibidez komentatzen du nahiko zukeela saunako pareta guztiak bota eta mundu guztia lurrunez bete.
lurrunez bete, eta lurrun hortan eroso aritu esan behar nuen, zekara, aktorentzat ere erronka itzela izango da. Ikusita, toiatxo bat duzuela, biluzten zarete fisikoki, baina baita barrutik ere, ezta? Ze azken finean oso lan gogorra behar du aktorearentzat, ez? Azkenen hori dena bistaraztea elementu askorik gabe. Bai, noski, lan guztietan biluztu behar gara, ezta? Baina kasu honetan ia fisikoki baita, baina ez nik uste kide oso profesionalak ditugula, oso komprometituak, eta oraindik ez gara entxeguekin hasi, oraindik ez ditugu frogarik egin, baina ja lehenengo irakurketa bat egin genuen eta gauza interesgarriak topatu genitun, orduan gogoki baita. Hoi da, antzezlana ikusi genuen Markel, zuzeneko musikak ere garrantzia izan zuen, Joseba Belenoarrek jotzen zuelako zuzenean, eta zuek ere hemen garrantzia eman nahi izan diozue, STR-koak hariko direlako, ez da? Musika soinu banda jartzen. Bai, pentsatu genuen behin ja gauzak gora eginez, ez? Musikarekin ere nahi genuela. Eta STR lagunak dira, betiko lagunak mundu honetan lagundu gaituzte. Irizate, aldo bien. Ikusten, ondo. Zehorra ipatu bat dugu zein den, ez da? Diego. Zuzendaria dalako, eta zuzendaria ez da euskalduna, horregatik ez dugu gaur gorerak. Baina, ez da urduritu barri, Markel, naturalidadea. Saunan bezala xe hemen ere natural. Bai, baina eskerrak makillaje dago. Zenbia gorritu zara, ez da? Bai. Ez, Diego hasieratik aguantatu nauen pertsona, así que baita merezi du. Bai, zaurixe baiet. Eta hori, STR, nahi genuen beste buelta bat eman laburmetraiari, beste ikutu bat eman, eta pentsatu genuen, haiekin gainera queer letrak dituzte, ez amodiozkoak, baina amodio librea. Orduan, haiekin bildu ginenean eta guzti hau kontatu, esan genion, esan zuten haiek, aurrera, eta haien justo STR jartzen dugu amaierako musika, ez? Baina prozesu guztian zehar trapa ibiliko da gora eta bera. Amaiera izango da pelikularen errodajea, baina esan dugu, hona batzut beste dirua bildu behar dut. Ze, batzutan ideia ona izatea ondo dago, aktoreak eta profesionalunak izatea ere ezinbestekoa, baina, dirurik ez baldin bago, proiektuak ez du aurrera egiten, eta hain zuzen ere oraintxe jarri duzue Berkamin, ez da, crowdfunding kanpaina bat, dirua biltzeko. Bai. Bueno, hau gustatzen zait gainera telebistan agertzea, ze jendeak uste du hori, ez? Dirua ez da inbeste, ez da... Subentzioetatik bizitzaretela. Claro, ez daukagu diru laguntzarik, osea, gainera Berkamin jarri dugun zifra ez da osorik. Horregaitik ari gara kanpaina honetan botatzen ditugun mezuak da, ez dugula pelikula osoa finantziatuko diru horrekin. Azpimarratzen duzue, gehien bat, lantaldea ordaintzeko dela. Alegia, taldea ordaindu, eta guztiak suposatzen duena, ez? Azkenean, dirua behar da horrelako gauzetarako. Eta egia da, izan dugula Santurzinen sorkuntza foroaren baitan, EITB eta Santurzinek elkarlanean atera duten sari bat, proiektuak jaso, ideiak jaso, eta haietatik hobentsuena zeintzen, eta zuzen ere, EITB-ren sari hori, bazuen... Erabakizuten gurea zela, gainera Arnat ibili zenan galaretan, osea... Bai, lagunmetrai bat aurkeztu nun baita, eta hor, bapatean zari hau eman zieten, eta esan nun guipa, zer gertatu hemen. Atera ginen handik, kompletos. Bai, oso gustora, eta baita gustatu zitzaigun, eta hau ere azpimarratzen dugu, proiektu osonak zirela, 11 proiektu aurkeztu genitun, eta epaimaiak erabaki zuen gureak merezi zuela, baina eske merezi guztiek merezi zuten. Eta crowdfundingean, badakigu dirua biltzeko, jendea animatzeko, sari batzuk eta izaten dira, eta oso deigarriak iruditu zaizkit, batetik, badaude mota desberdinetako aportazioak, eta hoia izen jarri diazuen, eta besteak beste, saunarako oso egokia izan daiteken, txanklak eta eskuratzeko modu ere badela. Bueno, ari naiz nire irudia ikusten... Eta urduritzen zaitu hor. Ez, baina... Lanetan tarioituta. Bai, baina horrelako gauzetan, ez? Eta gainera esan dugu crowdfundingean, hori ikusten zaigula zelan merezi, osea, espero ez duzunean, zer gertatzen den, eta hori. Baina bai, crowdfundingaren sariak edo dira sauna baten ibilbidea. Eta esan dugu, ez, sare sozialetan, norarte zaude prest heltzeko, ez? Giltzetatik,
glory hole batera, osea, zelan da, un agujero negro. Bai, bueno, beltza baino. Beltza, oskuro edo delako. Bueno, imaginazioarekin ere norberak pentsatuko du, alako saura batean, zulo batean zer sartu daiteken. Ez dugu eramango. Baina kontua, aportazio desberdinen arabera... Zuk erabakitzen dutzu, norarte heltzen zaren. Eta sarietan baita, nahi izan dugu islatu oso ondo zer den jaula de vapor. Osea, bai, daude eskerrak kredituetan, esteka ikusteko, baina baita ere badago, eta guretzako oso garrantzitsua dena, eta laburmetraian importanteena, edo irudirik importanteena ez, azken sariarekin daukazu Davizen busto bat. Oso garrantzitsua dena kortometrai guztian zehar. Ez dugu zehaztuko zergatik, spoilerrik ez dugulako egingo. Bueno, ez da oso zaila, ez, desioa eta guztia, ez, edertasuna. Bueno, hori izan desbelatu nahi ez nuen. Esan dut maitasun historioa bai, baina ez niaztuko dugu tragediatik ere baduela eta tensiotik ere bai. Nik uste badaukala, bueno, badauka tragedia ez, baina galderrekin askotan hitz egiten ez da tragedia. Da amodioak norarte eraman altzaituen eta lurrunak zenbat itxutu altzaituen. Baina batzutan amodioak tragedia eramaten zaituen. Bai, baina hemen adaptaziotik badago zelan da, amaiera alternatibo bat. Honetan ez da amaitzen antzeslanean amaitzen den bezala eta ikusiko duzue zergaitik esaten dugun guztia. Asmoa bada orain apirilan rodajeakin astea, esan duzu Arnatu hendeken txeguekin eta ez zaretela zi, aurki hasi beharko duzue. Ze apirilan rodajea, Bilbon eta Bizkaian, rodatuko duzue. Eta zorte pixka batekin, uztailaren hasierarako ikusteko moduan, jakinda gainera orduan arrotasunaren astea eta ospatzen dela. Hori da, gure asmoa bada aurkestea, festival baten bada festival baten, edo bestela gure jaia montatu, mecenasei jai bat ere antolatu, guri merezi dugulako, urtebete honekin orduan merezi dugu horrelako jai bat eta ikustea guztion artean zertara heldu garen, ez? Eta horretarako behar ditugu mecenaz eta nahikotxo, baina uste dugu merezi duela, ze Jaula de Vaporrek kontatzen duena ez da bakarrik LGTBI munduan ematen diren kasuak, ez? Eman daitezke bizitzan guztian eta identifikatu zaitezke momentu oro pertsonai batekin ez gara ari kontatzen ezer, fikziozko ezer. Baizik eta bizitzan gertatu daiteken zeo zer. Eta bitartean lanean jarraitu beharko duzu ze Arnatz azkena lehengo astean ere aipatu genuen, eta oraindik ere aste honetan aipatu beharko dugu, harria gantzaudela, ez da, hain zuzen ere, kosta egingo zaizu aldatzea, baina Baro Jarenean, Pio Baro Jaren lan batekin, Ramon Barearen zuzendaritzapean, La lucha por la vida estreinatu zen utelako asteburuan. Zer moduz joan da asteburukoa? Oso ondo, oso asteburu ederra izan da, gerozta hobeto, ja erosago sentitzen gara baita Arriaga antzokian, bueno, zelako antzoki ederra den. Eta bai, ja deskantzatu ostean, ja berriro gogokin, ostegunean egongo gara, eta ostegunetik igandera ikusteko aukera izango duzute. Bai, ikusmina ere egon badago, ze erronka ere ez da makala, ez? Azkenean Baro Jaren 3 liburu hartu, 3 ikuskizun bakarrera ekarri, luze xamar geratu da ikuskizuna, baina atxeden aldi bat ere badu tartean, beraz, eramangarria bada. Bai, noski, azkenean nik uste, bueno, nola kontatu ditzazkezu 3 liburu antzeslan bakar baten, ez? 3 orduko antzeslantxo bat geratu da, baino jende asko atera da esaten ez dela bat ere luzea eta beharrezko direla dauden estena guztiak beraz. Ez dakit denbora batzuentzat punto negatibo bat izango da, baina beste batzuentzat positiboa, Asko azpimarratu dute gainera, bai Bilbok eta Baro Jarekin zorra bat ere bazuela lehendik ez, eta zorra hori kitatzeko modu ere izan daitekela, eta gero Ramon Barea ezagututa pentsatzen dugu berak bere ikutu ere emango ziola antzeslanari, ez da? Bai, Ramon oso inteligenta da zentzurretan, zuzendaritzan, eta badaki zer behar duen publikoak dena ondo ulertu alizateko Baro Jaren esentzia hori mundu guztiak esan du badagola, eta hori ez daka parekorik, ja asko da esatea Baro Jaren esentzia hori antzeslanean dagoela, eta hori
ederra da, bai. Zu gaina barea ere ongi ezagutzen duzu, beste gazte konpainian ere ibilitakoa zarelako, haiekin hainbat lan ere egin izan dituzu, eta hoietako bat gainera, Arriagan ere martxoan ikusi izango dena, hau da baina pixkat un poco abusón. Ze Arriagara, 3-4 astetan bitan joatea, bi antzezlan desberdinekin, hori askok ez dute aukera, Arnatz, ezta? Chico muerto, rei desnudo, edo? Rei desnudo y chico muerto, bai. Zuzentzen du, idatzi eta zuzen duzun Inigo Kobok, egon ginean Pabellon 6-en hilabete bat, horre estrenatu genuen, eta orain, martxoak 17an, hortxe Arriagan egongo gara. Osea, que lanik etzaizu faltako. Taldearen gaur zuek biak etorri zaret ordezkari, zuzendariare ikusi dugalako kameo batekin. Hori Hitchcockek ere egiten zuen Markel, ez? Hitchcockek, hola kameoak eta orduan, bueno, baina niri tokatzen zaidanean, ez du beste grazia egiten. Eta beste aktoreak aipatu beharko ditugu, ze gaur ere etortzerik ez du izan, baina Ander Rovira, esaterako hortxe dago, berak egingo du Gaztearena, Jesusena, eta gure ikusleek behar bat ezagutuko dute, irabazi arte ere, orain denboraldi berria estrenatu delako, eta bertan dago, ezta? Bai. Bertan dago, bai. Bai, eta baita aipatzea, laburmetraia bada ere, jente askok lan egiten duela horrelako ekoizpen bat aurrera egiteko, eta talde teknikoan bakarrik 19 pertsona gaudela. Gero talde artistikoa, ez? Dani Delgado, Ander eta Arnatz, baina behar dela. Lehen aipatu dut Markel Erritxantxetan zu izango zarela dirua jarriko duna kasuntan ekoizle lanetan ari zarelako, baina aipatu behar da zuzere horri ere batetik aktore lanetan eta ere ikusi izan zaitugula, ez? Madrilen eta ere, ikasketak eta egin, eta gerora behin Durangora itzulita Eneko Sagardoirekin batera ere atara zarata. Bai, bueno, lehenago izan zen, baina bai, gero sortu jarraitu dugu eta ibili gara, eta oraindik badabiltza. Eta horre helburua da nolabait ere, halako tematika antzekoa duten antzezlanak eta eramatea ikastetxetara eta gazten artean ere alakoak lantzeko, ez? Eben ikusten hori gara lantzeko. Bai, gehien bat, begira, Iker Bila gainera, STR-ko abeslaria, gainera hori behar delako eta antzokiak, zinemak, behar dituztelako horrelako gaiak ikusteko, horrelako gaiak ere normaltasunez lantzeko. Gizartean normaltasun bat eraldu nahi badugu, artea, kultura horren islada izan behar da, ez? Eta horretan ari gara. Horixe, ongi atera dadia, gogoratuko dugu ikusleek dirua eman nahi badute, nola egin behar duten, nola egin behar duten? Bai, pues berkamin sartu, aukeratu ze ekarpen egin nahi duten, gilzetan geratu nahi duten edo Glory Hallean bukatu nahi duten. Hori da, nun amaitu nahi duten, eta behan agertzen zaizki ez zelako, guk zer ematen dugun horren truke, eta laguntza eske guztia da oso lagungarri, eta hau asko gustatzen zait esatea aste hauetan, naiz eta ez dirurik ez izan lagun artean konpartitu albaduzu edo familian edo dena delakoa edo 10 euro eman gutxiena dena eta pelikula bat zoazenean ikustera zinemara hori eta gehiago batzutan ordaintzen duzu, orduan horren truke badaukazu esteka bat pelikula bat ikusteko, eta horren parte izan zarela ere polita da, ez? Lagundu duzula hori aurrera ateratzen, ez? Eta hori ikusten zaizuen ilusio horri, nola baiteren horbelak makulua edo jarri dira, eta lagundu duela bultzada txo. Hori da. Ongi atera dadia, eta hemen zuzenetik gertutik jarraituko dugu, nola aurrera ateratzen den proiektua, eta behin iritsitakoan ere emango dugu horren berri. Eskerrik asko bikote. Zuri. Top Bost Gaztea zerrenda. Bosgarrenean Podiumetik jaitsi eta indarra galdu dute Shakira eta Bizarrapek 53. sesioarekin. Batzuk beherantza eta beste batzuk gogorantza. Aste honetako igoera handienen artean, Etxepe eta Gozategi. Laugarrenean Alboka. Denbora gutxian, asko lortu du Rosaliak bere berrianarekin. Hirugarrenean Lie Like You Love Me. ETS-ek urrea zilarrarengatik aldatu du oraingoan. Bigarrenean Guretzat. Erreferentziaz beteriko pieza honek bere efektua izan du gure zerrendan. Lehenengo postuan Miley Cyrus, Flowers.
Gaztea, larun batero 11etan, Oian Bega eta Oizeder Maioren eskutik, Top Gaztea zerrenda berria. Nik umetan amets bat nuen, eta ametxo izen bertsolaria izatea. Bertsoak asko gustatzen zitzaizkidan, eta bertso eskolan apuntatu nintzen. Bertso eskolak, ze esatean ez zeba. Asko engantxatzen du. Asko engantxatzen du, bai. Eta guazen argi hitz egitea. Bertsolaritza sekta bada. Batek esan behartzen, ez? Ni ez dakit... Mirari Martiarenak behin baino gehiagotan aldirrikatu du, bertsolaritza sekta bat dela, eta gaixo, sekta horretatik iesi ezin eginik, hementxe daukagu, lehen aitzakia bukatu zala txapelketa, baina gaur ere bertso kontuekin datorrela Mirari Martiarena, arratsaldeon. Gaixo, arratsaldeon. Zer graziosa zaren, zain jabetu garen, baina zuk bertsolaria esan duzula esatearekin, ja, Aitziber Garmendia Parrez lertzen hasi da, horrendik txistea kontatu gabe, grazioso iruditu zaio, zuk beti bertsolari izan nahi izatea. Bai, askoren ametsa agian hori izan da, eta nire ere bolada batean izan zen ez, eta bakarrizketa hau egin nuenean, gutxik esango zuten, edo nire buruari ere ez nion esango, urtebetera, hitzetik hortzeran lanean egongo nintzela, bertsozale elkartean lanean egongo nintzela, baina bizitzak buelta asko emate ditu. Hori da, bertsolari izateaz gain, sorginare bazarelako, etorkizuna asmatzeko habilidadea eta trebezia ere baduzulako, ez da? Bueno, ez dut uste, holako gauzak egiten ditu. Bai, tanak ezin ditu dalako kontatu, baina... Bueno, jakizu orain hitz egingo dugu bertsoaz, baina aurrena Euskal Herria erdia oraintxe kezkatuta daukagu. Zer? Hernaniko Beñat. Hernaniko Beñat. Ez dit idatzi. Ez aldu idatzi. Ez dit idatzi. Beñatentzat aukerrago. Bueno, ez du mereziko. Baina nik uste etzula ikusi zetzen duten jarri. Nire tarteak ez dituzute jartzen webgunean. Eta orduan, ezin diot esteka bidali. Eta gaur ibili naiz. Hori aipatu behar dugu ez dela gure kontua, webekoa. Webeko esan. Baina bai, gaur errepita ingo dugu. Orduan bazta, berriro esan nahi baduzu. Nahi eran ikusten da, eta orduan nire atalez badago hor. Bale, orduan nahi baduzu berriro esan duzu, ze gaurkoa bai agintzen dizut webgunean jarriko dugula. Bueno, utziko dugu hori, uste baterako. Uste du ja Beñatek puntu guztik. Bertxotan zer moduz moldatzen zan? Zein, Beñat? Bai. Ez dakit, ez nion. Zezuk kastina egiten duzunan ez diozu horri erreparatzen. Zenila ez nao. Bertxolaria zu zara. Zuk ondoan ez duzu bertxolari bat nahi. Zu zer horri zara bertxolaria. Ez naiz ni bertxolaria. Bazara. Ez naiz inoiz sentitu bertxolari gaina. Ez zara sentitu, baina bazara. Bueno, bertxotan ikasi nuen. Eta egiten duzu. Ez, ja ez, aztuzait. Aztu hori da, igeri egitean bezala, mirari ez da sekulan aztutzen. Nik gaur egun plazaz plaza baldin banabil, eta umure gintzan, eta hortan baldin banabil, bertxotatik iritsi naizela, ezta? Eta badela, niretzat garai garrantzitsu bat, 16 urterekin bertxo eskolan izena eman, eta ondorengo 12 urteak edola, ezta? Initun bertxo sekta hortan bete-betean sartuta. Eta lortu zenuen sektatik ateratzea? Bai, baina berriz hartu naiz. Engantxe bat horba dago, Bai, droga bezala da. Hori aztertu beharko gintik engantxe hori, Droga bezala da. Eta tarte hortan, nik erabaki nuen, 16 urterekin bertso udalekutara joatea. Bertso udalekutara? Bai, sektak behar ditu, sekta honditzeko eta... Belaunaldi berriak erakartzeko. Eta bertso udalekutara joatea. Eta uste dut dela nik bizitzan egin duan gauza onenetako bat. Markatu duena nire izaera, nire Euskal Herria ikusteko modua, Euskaldunak ikusteko modua ere bai, eta bertsogintza ikusteko modua ere bai, ezta? Jendeak pentsatuko du bertso udalekotan egun guztian bertxotan egiten dela. Ez da bertxotan egiten egun guztian, baina, bertxafariak egiten dira, badaude bertsoarekin lotutako ariketak, baina ez gara egoten margaritak egiten. Herrimak buruz ikasteko, edo iparragirra bila delako puntu motzak neurtzen, edo hobetzen. Bertso udalekutara joateko ez da behar
Nafarroarenako finalisten maila. Baina, behar bada finalistaetako asko bai pasako zirela kanpaldenkuetatik? Bai, batzuk, pentsatzez baietz, eta bai, txapelketan parte hartu dutenak, ezta? Eta, zergatik ekarri dudan gaur gai hau? Martxoaren 6an zabalduko delako bertso udalekutan izen emateko epea. Eta orduan, jende animatu nahi dut. Bai, jende animatu nahi dut, etxean gaztetxeak baldin baditu, 9 eta 18 urte artekoak, bertso udalekuak aukera politia izan daitezkela, udaran 7-10 pasatzeko. Neurrian, beti ere. Neurrian, bai. 7-10 aspertu gabe. Hori da. Eta, urten izango dira Amaiurren, Irainetan, Zuhatzan eta Larraulen. Adin desberdinetakoak, eta horiek, bertsozale elkartearen atarian publikatuko ditugu, baina hori martxoaren 6an zabalduko da izen emateko, eta hasiera batean, bertsozale elkarteko bazkide, edo gurasoetako bat bazkide dutenak, edo bertsoeskoletako kideek izen eman ahal izango dute, eta ondoren, gainontzekoei emango zaie aukera. Eta nik ezagutu dut jende asko, ezagutu dut herri desberdinetako jendea, eta lagun asko egin ditut. Eta 20 urte pasa dira, lehen aldiz, bertso udaleku haietan egon nintzenetik, baina oraindik lagunak mantentzen ditut. Eta hori altxorra handi da. Altxorrek handiena. Hori da. Eta bertso udalekoak oso ongi ezagutzen ditut nire lagun min baten bideoa ekarri dizuet gaurkoan. Bai? Bai. Eta zein da, o sorpresa? Bera itxasopaia da, eta nik bertso udalekutan ezagutu nun, eta baita Algortako bertso eskolako beste batzuk ez, Arrate Hilaro eta Jone Uria ere joan ziren, eta nik harreman egin nuen, eta hor sortu ziren harremanak, asteburu pasak, nik beraien etxera, beraien nire etxera, olakoak ere, eta... Esan dituzunetatik bi ezagututa behintzat, jende jatorra dela garbi dago, eta bat zer dion itxasok? Kaixo! Zergatik izena eman bertso udalekuetan. Nik bere garaian izena eman nuen, orain dela urte pila bat, eta horri esker gauza on asko bizi izan ditut. Ume bezala egon nintzen, gero begirale, zuzendari ere bai, eta bide horretan adibidez lagun asko egin ditut. Batzuk eskutuak, honen modukoak, eta beste batzuk esain eskutuak, ez da, Edibu, Jonela, Moñoña, Mirari, Milagritos Bera. Bertso udalekuei esker lagun pila egin ditut, baina eske lagun hoien guztien herriak ere ezagutu ditut, familiak, hitz egiteko moduak, orain hain pilpilean dagoen gaia, ez da euskalduntasun motak. Hori guztia ere errealitate benetako bat ezagutu dut nik bertso udalekuei esker, eta horrexegatik eta oso ondo pasatuko duzuelako, eta lagun berri pila bat egingo dituzuelako, animatu nahi zaituztet izena ematera. Eta nire bertso udalekutako lagun guztiei, musu super potolo bat. Haupa komando bertsolari. Agur! Agur Milagritos, eta musu bat, Urko. Milagritos? Milagritos. Musu bat bueltan itxasori, Milagritos, Mirariak ere egital dituzu. Bai, lagun mineak edo gertukoenek hola deitzen. Bai, hor badut muga bat, Mila deitza etzai dela gustatzen. Milagros bai, Milagritos bai, baina Mila ez. Ja, Milagritos gertuagoko. Bai, beste xarma badu. Baina, itxasok ongi ezagutza ditut ni baina hobeto igual, ez? Urte askotan begirale, zuzendari izan delako. Nik gerora urtero gertatzen zait bertso udalekuak irakurrita joango nintzake. Pia, animatu. Joango nintzake. Eta urte batean sukaldari joan nintzen. Sukaldari? Sukaldari, bai. Sukaldari ere moldatzea Mirari. Bai, ni sorpresa kutxa ba, bai, gutxi dago, zuke ingoztuzunik, Eta sukaldari bezala joan nintzen, eta, esperientzia politia izan zen baitare, gaztetxoekin nola bizitzea, ez? Ez nahi zueltatu. Ez ditelako kuadratuta, 10 egun nola jak egin zitzaidalako. Eta batzutan hobi izaten da, oroitzapen polit bat daukagunean bere hortan uztean. Gero, bigarren zatia batzutan, bagizu, gero izaten da, guain dela 10 urte inun, baina guain dela 10 urte ere bestelako izango zuinak. Baina, aukera politia dela. Dela ez pentsa gorkabean pasatzegunik. Zer? Itxasok nola esan du, hor komando, gora komando, ez dakit gora komando ez datea hemen arriskutxa izan diteke, baina... Pentsa, garai hartan, 2003an, zertzen hori, gutuna zalak idaz, gutuna zalak kanpoan jartzen genuen, gora komando bertsolari. Horra heldu nahi nunik? Ez du ziten zenuten, eskutitza idatzi batak besteari? Hora komando eta bezala dokumentu sekretuak eta hola? Gutunak, klaro, oraindik emailak eta etzirenak. Eta gutunak egiten zer jartzen zenun? Igual ez duzu esan nahiko, eta lehen hasira jarri dugu, hasirako bakarrizketa hura. Han bai kontatu zenuen. Enaiz goatzen. Ez dut goatzen. Gu bai? Ez dut bakarrizketa hura.
Oso ongi moldatzen ginen, hori da sekta bat indartzeko imposible den gauza honena, udalekuak. Eta hain ongi moldatu ginen, gure burua izendatu genula Komando Bertsolari. 2002an, 2003an, nola, herri hontan, borroka armatua pixkat, bazeo nola, furixamarrian, kartak bialtzen ginen elkarrei urte guztian zehar, eta kanpoan jartzen genuen Komando Bertsolari. Korreosetakoak ezagitze esango zuten, eta gure leloa zen, larru gorri, nere ohera etorri. Ez zaiatu baina, hori, olakoak. Hori ez duen kantatu. Bertxoate kantatu zen, baina... Errimak lehen esan duzu, ez duzula bertxorik egiten, bida, hor bakarren batek errima biatuko. Baina hori zen nirea beste batek esan zuen. Baina denek egiten duten zuena zuek denak egiten. Bai, pineite dezunean, lelo bat behar dezu. Larru gorri, nire ohera etorri. Bai, baina... Egin dakioken kampainariko horrena, itxasuaren bideo baino hobea izango da, hori akaso? Hori, lurrun minezen edo kronfundineako izan daiteke beste zebat. Gero garroa kobratuko dira. Igual bainate hori esan behar nion. Ez nion esan da, gero. Claro, hola gabiltza, baina, bueno, inguru animatu, bertu dalekuta. Baina hor harremanak zuk esan duzun, harreman estuak eta sortu dira. Bai, izaten dira txapelketak gure elkargune. Agian, 20 urtetan ez dut pertsona bat ikusi, baina txapelketaro, bai. 4 urtero bakizu ikusiko duzula, eta... Ikusten ez baduzu malo. Baina, bueno, bai, bada hor maitasun polit bat. Nik behintzat oso oroitzapen ona dut, eta horregatik ekarri nahi nuen tarte hontara. Ez txentxak alde batera utzita egia da, edade horretan, adin horretan, norbera ari da zer izan nahi duen, nondi jo nahi duen, batzutan asmatu ezinik, beste batzutan garbi xamar dauka, gero bada ere etxeko egon gelatik ateratzeak ere apuren ematen dionik, eta hor ikusten baduzu zure ondokoak ere, zure afizio beretsuak eta dituztenik, hori beti ere erresago gertatzen dela, ez? Pentsa, nik 17 urte nitula nire kuadriakoak parrandak prestatzen ari ziren, eta nik bertsugalekutako maleta edo motxila prestatzen ari nintzen, ez? Parrandaren ere beste sekta bat da, mirari. Bai, baina crossfitare, bai. Crossfitare sekta bat dela norbaitek esan beharko du, norbait altuan, ez? Bida, beste unen baten hortaz hitzein dezakegu. Baina gero lotxarik ez dute pasatzen, haiek aldrebez, gero luzitu. Bai, baina, nahi, ezagit, pena emateiate. Ez, galdetzen zu, zer da crossfita, eta bai, entrenamentu militarra, eta hemen jendean herri hontan intsumisioak eta espetxian egon dira, soldaduzkak entzeko, eta bain denak entrenamentu militarrak ite, hoi ez dut behar. Baina, bakizu, hortxe, dotoreta jarri nahi badugu, egin behar da. Bueno, bakoitza da den bezala, eta da dotoria den bezala. Hoxe garran. Hoi, gure, nahi amonak esate zian, zu zaku patatat, jantzita ere politia zaude. Amonak jakin. Amona pilarrek bazekin, eta nik netzat eredu handia da oraindik ere. Orduan urtezar egunean, azkenean zuk nahi duzun bezala, kanpaikadak aurkezten baldin baditugu, berbada zakupatatakin atera gaituzkerio. Ez hitzein kanpaikadak aurkezten baditugu, aurkeztuko ditugulako. Bai. Jendea zai da, kaletikan eta denak, eta kanpaikadana, eta ze ongi, eta zea, eta bideoak bialtzen, eta nik esatet, bai, baina biali eite bera, osea, ez? Presioen berdeu beste leku batean. Baina, bueno, hoi gertatuko da, eta aste honetan, pila bat iritsi zaizkit eta bat aukeratu behar nun. Ara, eta bat daukagu bideo. Bai, jarri. A ber, ba. Opa, kepa naz? Ni Sara. Eta? Gureko euke. Nahi deu. Aurten, ukaristik. Eta Mireri Martiarena, kanpaikadak aurkezten. Ikusita atzean zenolako zarata daukaten, pentsatzen dut, nun grabatu zuten edo. Ezakit, sagardotegi batean. Eliza itxurarik etzeukan zarata horrek. Baina, sagardotegiko guztiek nahi zuten hoi. Eta denak daude zai. Herriak nahi baldin badu mirari, gu prest gaude. Herriari kontra egiteko. Gu hortako prest eta herrian zerbitzura, ez? Euskadi auzolana esaten dena, guk ingo dugu hoi, ezakit. Bueno, bai, egia da, etortzen zaren aldiro, bakarren baten babesa badugula, eta bakarren baten bultzada ere bai, eta... Baina hori da, bat jartzeko denbora dugulako. Bestela saio oso bat beharko nuke, denak, bueno, eta honek hau esan digu, eta honek bestia, eta zea, eta... Baina zuk zen bat lan duzun ikusita, ze, azte honetan, arpa jotzen ere estrenatu dugu. Bai. Gustora egin dugu parre, gaina ikusi zaitut, pixkat. Idoia eta bien artean ikusten un serian aura izaten zala eta zu pixka, baina horrengoan, lehenengo atalean zu ikusi zaitu pixka mari manduna. Ezagit, bueno, izan diteke. Ikusi zaitu, Aztu ere badut, ezagit, noiz grabatu beno, baina... Bea Elgezabalekin, ez da, lehenengo atala.
Bai, urrengoak ere etorriko dira, 15 arpa jotzen, lan asko ditu. Lan asko daukazu. Lan asko, guain bakarrizketakin ere hasiko gara, aste hontan Orexan, gaueko 10etan, ostiralean. Bida, gertu. Ostiral gauean. Bai, luze edo motz. Luze edo motz, eta zure ingurura ere bagoazela, urko? Ara. Bagoazela, azkaraten izango gara, martxoaren 3an. Ara, joan beharko dugu, Joan, eta inguruko denak animatu, eta... Bai, 3an esan diazu azkaraten, eta ostira honetan Orexan. Orexa eretzaigu, zorrutik geratzen, eta gainera bida, Orexan oso giro polita osatzen da bertako ostatua. Bai, bertan izango gara, gaueko 10etatik aurrera, eta gero martxoan 8aren bueltan ere, bai biliko gara. Bai, izan duzula martxoaren 8aren bueltan, ze lenguan Bea Elgezabali arpa jotzenen egin zenioten elkarrezketan ere. Grazia egin didala esan behar nuen, atzetik zer daukan jakiteak ez ditain beste grazirik egiten, baina esan gure atxo iruditu zitzaidan esan zen utenean. Zuek ere ikuskizun gehienak noiz hortxe, martxoaren bueltan, martxoan eta azaroan, ez? Eta zuek kulturati baino gizarte zerbitzutik kontratatzen zaituzte. Bai, gizarte zerbitzuak eta berdintasun sailak izaten dira ku deitzen gaituztenak, ez? Eta oraindikan ere emakume bat kartelean ikusi eta pentsatzen da emakumeentzat dela, eta horregatik antolatzen dira martxoan, ez? Antolatzaileek askotan esate dute, baina, agian guk, ez maiatza libre duguta, baina eske guk martxoan 8an egin eta, klaro, baina martxoan 8ak urtean egun bat izaten da. Gizonezkoenak, seguraski urtean edo zein egunetan ere arazorik ez dela ikusten, baina emakumena izan da, hortxe aldala, ez? Martxoan edo azaroan, hortxe kokatu, eta... Bai. Oraindik ere badela lana egiteko, mirari. Bai, eta hortan jarraituko dugu. Aurrena bintzat, kanpaikadak eta gerokoak. Gero ikusiko gudazkenean zer datorren, baina, Eta bitartean Bertsozale elkartean ere segiberko duzu lanean, beste gaurkoa ikusita gero, jende ugoldea apuntatuko zaitzuelako, udako kanpaldietan. Hori, kanpaldi, udalekoak. Baina, gurasoei eta baitare ohar bat zabaldu nahi genieke, ez deitu txorakeriengatik Bertsozale elkartera. Esan nien nahizu, gurasoa, baina bakit gurasoek txorakeri asko eukitzek ustela, eta eske nire semiai tomati etzaio gustatzen, eta nire alabak, lasai, ez da, nire alabak baina hotza pasako aldu, udara da. Eta umiak ez du hotzik eukitzen. Eta tokiak ere politiaskoak esan dituzun danak, eta aitzak ere iztela. Nahi duenak, nora eman behar du izena, Bertsozalera? Bertsozale.eus atarian, jarriko dugu, martxoan 6tik aurrera izen emateko formularioa eta zabalik, eta hoxe, izena eman, sartu, eta nahi zunekin sukaldari jun. Igual guaindikan? Ni sukaldean txarra naiz, mirari, bertxotan txarra, eta sukaldean ere alako moduko. Bueno, baina igual behar bada Beñatek deituko digaitu gaur. Webguneko izango diogu gaur atala igotzeko. Beñatek, mezu harrapatu nahi dut, harrapatu bezala. Eta begira, bestela gauza bat esango dizut mirari, Ja, 3. aukerarik ez diogu eman. Ez, hemen alperrik ez. Hemen presio emerda, kanpaikadekin. Hori da. Nun daukagu lentasuna, antxe indarra jarri behar du. Lentasuna eta foku hor jarri behar du. Gainontzeko guztia distraitzeko. Bosta, xo. Orduan ez dugu balio. Du gaude, ontara jarrita. Bai, utxi humore horri, eta humorea bintzatetzazula galdu. Gubak ez du bihar ere hemen izango garela, ordura arte txintxe bili, eta izan.